Gaur, azaroak 29, San Saturnino eguna da. Baluarten behar genuen, ez gara izango ordea. Baina aurkitu dugu irtenbidea. Irudimenez eta ekimenez. Irtenbidea, baitasuna da. Alaitasuna. Aizpatasuna. Edo anaitasuna? Bai, abenduaren 22an, zuekin, Anaitasuna beteko dugu. Etzan zelaian jolastu aurkitu, hilean berakintza, Espainiak zabalik dastatu, egun sentiko intza, errekeizu altzei lorei, odei eta txorei gintza. Bakada daukagu eta, gantzatu bizitza. Bizi euskaraz, bizi dantza. Haupa Euskal Herria. Errekeizu altzei lorei, odei eta txorei gintza. Bakada daukagu eta, gantzatu bizitza. Bakada daukagu eta, gantzatu bizitza.